Gauza, bueno, kurioso bat iruditzen zaizeren, ondoren aurkeztuko dizuedan funtzionarioak zerbait idatzi du. Bera, funtzionarioa da, eta gainera arro dago bere lanbideaz. Funtzionarioa naiz artikulua idatzi zuen Berria egunkarian. Iratxe regidor, Gabon, Iratxe. Gabon. Iratxe, benetan, ez dakit, hemen ikusten dugu zuk idatzitako testutik, azpimarratu dugun esaldia, eta zera esaten duzu? Jende guztiaren aurrean funtzionarioa zarela esaten duzunean, lotxa sentitzen duzula. Bai, esateko, bai. Zergatik? Hori, fama hori dekogulako, ez? Fama txarra dekogu eta batez be hori krisian. Egia esateko, ni ez naz funtzionaria, ez? Naz estatutarioa edo... Baina, bueno, arro nago, nik uste dotelako ez dagoela ez funtzionario gehiegi, ez langile publiko gehiegi. Lotxa beraz, fama txarragatik, bai, fama txarragatik. Eta gero, arro zaude zergatik? Enplegu publikoan eta sistema publikoan sinesten dudalako. Bale, eta zuk egiten duzun lana, ez da emakumeenak esaten zuen bezala... Ez, mugitzen gara, danok gainera. Nik esango dizut, ez badaude bai izugarri implikatzeianak eta mugitzeianak, baina badaude, baita ere, oztopo pila bat jartzen duenak, zen nahi dezu lehen da bizi sartu eta hasi zerbait esplikatzen, motzean, mesedez, motzean, eta noa junbertu goiko pisua, ez berrenguikoa, ez ealekoa, ez horrea. Orduan, guk hori esaten baldin badegu esaten dugu, zerbaitegatik esaten dugu. Txeko Andre funtzionario honek esaten zuen bezala, nolabait izan liteke, bai, antolamentu falta, garaia da, ja, garaia da. Nik ez dut esango gutxitzekoik. Bai, lana egiteko hori burokrazia da, hori ez da... Ez da funtzionarioen edo langileen errua. Baina da oso zati txikine, funtzionarioak be, erizainak direz, medikuek, irakasliek, suhiltzaileak eta horixe guztixeek. Eta zuk aipatu duzun guztixe da, burokrazi hutsa, eta horretan igual, berrantolaketaren bat, bai hainbiko litzake. Baina... Begira, kandida. Administrazio publikoan eta enplegu publikoaren barne gertatzen da, enpresa pribatuan gertatzen den berbera. Batzuk onak, beste atxarrak. Eta enpresa pribatuan berdinak. Eta azten baditugu, ez daki, erreferentzi bat hartuko dugu. Ezintasun iragankor, estadistikak. Estadistikak esaten dutena da, enpresa pribatuan, ezintasun iragankor edo bajak gehiago direla administrazio publikoan baino. Gizartean gauza bat, aber, kandidak botatu bere iritzia. Momentu bat, kandidak botatu bere iritzia. Eta ziur nago, kandidak, zuk zure lagunekin hitz egiten duzunean ere iritzi berbera izango dutela edo berdintxua, ez? Zergatik uste du jendea? Erabat jarri dut, baina esango de baita ere, bai administratibo edukazio munduan, hezkuntza munduan, bai sanidade munduan, bai, udaletxeak eta leheno atxatutzu zuen bezala eta diputazioan, nik lehen da biziko lana, hasiko nitzake, diputazioa murriztetik. Hori lehen da biziko. Murriztu behar dira erakunde publikoak. Herriko baita udaletxeak ere murriztu berdia. Porque herri txiki bakoitzan dazkagu illa zenbat habitante hainbeste udaletxetan. Kandida, galdera zuzen bat, funtzionarioek alperfama bal daukate. Baina ondo irabazila. Gozan ere esan. Piskat, ez da bideratzeko. Ez zait iruditzen bat ere, ez da hori denik. Alegia, zein da abia puntua? Ez da abia puntua. Ez da abia puntua da, krisia garaian gaudela, jendea gaizki pasatzen ari dela, jende asko langabezian dagoela, jendea bere etxeetatik botatzen ari direla, hori da ez da abia puntua. Zeren eta administrazioaren murrizketa planteatzen da krisiaren irtenbide bezala, edo irtenbideetako bat bezala. Eta niretzako hor dago trampa. Izan ere, krisiaren errugunak ez dira langileak, ez dira funtzionarioak, ez dira pensiodunak, eta ez dira langabeak. Krisiaren eragileak finantziaren mundukoa dira. Orduan, hemen esertzea langile klasekoz, hemen danok gara langile klasekoak, eta gure artean ibiltzea elkarri esaten, alferra garela eta merezigula kalea joatea,
edo ez dugula gure lana ondo betez, da merezigula kalea joatea, zergatik eta beste batzuek krisia sortu dutelako, iruditzen benetan esperpentikoa. Hori politikoa lana da. Ni gaurko eztabaida ez dut ustenik gaizki bizigeanik eta danik krisi garaiako debatea danik. Ez da hori. Gaurkoa da, funtzionario gehiegi aldago, ontan o hartan. Bai, ala da, gaurko debatea horrela da. Nik uste, badaudela mito batzuk garatuta gure gizartean, nolabait ere hor bota diren idei indartsu batzuk, barneratu egin ditugu, baina inungo sostengurik gabe. Pribatu publiko... Kandidak esan duena ez dauka, osea, da mitoa, gizarte mitoa. Alferrak egongo dira. Sektore pribatuan alferrak badaude ere. Nik uste esango, publikoan ere, bai. Noski, baina, a ber, eta hau bigarren gauza. Zer egin behar dazago ere oso kontu bitxia da langile publikoen inguruan hitz egiten degunean. Arazo batzuk daudelako, zalantzan jartzen dugu langile publikoen izaera, hori zainun egiten. Esatet, oso bitxia da, izaera guztia zalantzan jartza, arazo bat baldin badago, ikuskatzailea jarri beharko dira, edo neurriak hartu beharko dira langile publikoien kontra. Baina adibidez, eta honekin jarraituz, nire azterketa batean norbaitek txuleta egiten badu, nik ez dut azterketa modu ezala zalantzan jartzen. Aloro hogoi bili beharko naiz eta zaindu beharko dut. Ba hemen aldiz gauza oso bitxia gertatzen da, langile publikoen izaera zalantzan jartzen dugu horrelako kasu batzuk daudelako. Oso bitxia iruditzen zait, eta berriz esaten dut barkatu bukatzeko. Hau guztiaz da kasualitatea. Ez da inozoa. Bai, ni ados nau. Eta gainera uste dut oso arriskutsua dela, gizarteak konfidantza galtzen badu, sistema publikoan eta langile publikoengan, sistema publikoa arriskuan dau. Baina zuk esaten zenuenean, baina estrategia hori de. Parkatu, Pedro, baina esan duzunean, nik jendearen aurrean funtzionarioa naizela esatean lotxa sentitu izan dut. Nabaritu duzu. Bai, nabaritzen dut. Ez da bakarrik emakume honek esaten duelako. Ez, fama hori dekogu, baina... Nabaritu duzue. Baina horregatik esan dut nik lehen, herri bitxia dela hau, ze, mundu guztixe, funtzionarixoak kritiketan, batez be krisialdi garajean, ba gero, mundu guztixeak gudeu bai, bere seme alabak funtzionarixuk izatie. Ala ez. Hori egia da. Claro, bitxie. Nik uste funtziosoa da, bai. Amar plaza ateratzen maldimadia funtzionarioentzako, seguru, 200 azalduko diala azterketa hoitara. Eta zergatik? Zergatik da orduan. Ondo bizi, ondo irabazi, eta zeure segurtasun horrek benetan arritxu eitzen nau, Txoilua! Arritxu eitzen nau, nik lehen... Oposamenak kenduko nituzke. A ber, baina edozein alda aurkeztu. A ber, batera ez. Josu Mendikunde, mesedez. Aurrera begiratu. Publikoak. A ber, Pedro, momentutxu baten. Eta eman den zaioatela bere nota, beste gainontzukotan pasatzen da bezala. Baina libreak dire oposizioak edozein alda aurkeztu. Hala, jende guztia ez egiten.